Dastatu baino lehen ze begiratu behar diogu gazta bati? Begiratu behar dira itxura ezaugarri batzuk, haien artean, hori, forma nolakoa den, ea, zilindrikoa den, ea taloiak nolakoak diren, hau da aldeak, eta gero behiratzen da, kortesan edo, zein den kolorea, ea uniformea den, ea grietak dauden. Jose Juan, ze amaiketako ederra egin duzun gaur? Gaztaie, ogile eta ardoa. Primeran? Eta zagarra ere, bai, Zagarra zertako ikusi hemen. Bai, kanbizio egin behar dugu. Gaztai, zagarra, ura, gaztai, zagarra, ura, baina nik egin dio gaizki. Nik zagarra, ardoa, Eta listo. Eta listo, gaztai. Eta ze moduzko gazta arkitu? Ekegarria, jalien aldu, amaran. Eta egin dio, bost txuria. Eta bost ahumatuta. Eta ze nahiago dezu, txuri? Ni goiorrekoa naiz eta horregatik nik gustatzen ahumatuta. Ixi hartzen batean dago gazta? 17,50. Ondo, Bai, Eta jendeak erostetu gustora, eta gero merkego ke bada ere, baina ona bai. Hilara luzea dago hemen gazta erosteko? Bai, beti, astizkenero goten da. Eta gaur txapeldunen txapeldun aterako da hemen. Bai, hoi esan digute, ni ez enteratu gabe neon, baino, bai. Gauza berezia da? Bai, hombre. Jakin edezu nordan edo erosiko ezu hori edo berdin zaizut. Ez, porque denak oso onak izaten dira. Epai mailan serio zaudete. Ez dakit ze gertatu da gaur? Kanpotik serio eta barrutik goxo. Begira. Daztatzen beti ondo, ez? Nik uste dut maila hontakoekin mintza, bai, ni bestelakoekin ez dut proba egin, baina maila hontakoekin hau zoragarria da. Nik esango nuke erdiak behintzet, 100 puntotik gora egongo direla ziur. Munduko gaztarik onena daukaguk. Niretzat munduko onena. Eta lehenengoa, eta ordiziko txapelduna, Ricardo Remiro Agirre, Eulake. Ricardo, zorionak. Eskerrik asko. Zein da sekretua? No tengo ningún secreto, de verdad, no hay ningún secreto. Mimar mucho el queso, yo creo que trabajar mucho con el ganado. Pero ha habido soborno, ¿no? 3 años seguido ganar. Bueno, si sería por eso, todos lo haríamos, ¿no? Oso ona zea. Hala irabazlea. Bai, eta hau bigarrenan. Eta ados, gustora emaitzarekin. Bai. Gaztaio egiteko ordua behar dugu, Txapeldunen txapelduna daztatu gabe ezin naiz hemendik joan, beraz horretan geratuko naiz. Ordiziatik, Marta Albira, Euskal Herria zuzenean.